Azineko albistegiari heltzeko unea gaurkoan atzo bezala azaroaren 30ko greba feminista orokorra hizpide izan ere aurreratu legez gaur Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitzan erregistratu dute greba mugimendu feministak eta sindikatuek. Zaintzalanak banatu eta aitortu egin behar dira, guztioi dagokigu zaintzaren ardura gureganatzea, eta gizonek ere dagokien ardura hori bereganatu egin behar dute, azken batean zaintzak kolektibizatu egin behar direlako eta zaintzalanak berrantolatu egin behar direlako. Behar dugun sistema, zaintza sistema izan behar du publikoa, izan behar du doakoa, izan behar du unibertsala eta izan behar du kalitatezkoa. Bada greba feminista orokorraren berri gehiagoren esperoan protestak izpide ditugula, bada besterik izan ere gaurko egun honetan Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleek greba eguna dute. Gaur egun EHUn bajak edo baimenak hartzen direnean, orain arte egiten ziren arduraldi osoko ordezkapenak. Baina LOSU, Ley Orgánica del Sistema Universitario, indarrean sartu zenetik hasi dira halako bajak eta baimenak ordezkapen partzialekin betetzen. Egin dute legearen irakurketa oso zurruna eta modu honetan hasi dira kontratuak egiten 6 ordutan astean eta gehienez 800 euro ordaintzen. Orduan horrek suposatu du irakasle asko prekarietate egoera batean egongo direla, halako miseriasko soldatekin. Badainbat dira egun honek dakartzan greba deialdiak, besteak beste ambulantzetako langileek 3 eguneko lanuztea abiatu zuten astelenean eta gaurko 3. greba eguna dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzeko protestak egin dituzte goiz honetan lanuzte denetan bezala. Atzo kasurako Bilbon istiluak izan ziren ertzaintzak langileen eserialdi baketsu baten aurka kargatzean. Ikusten den moduan gure egoera oso prekarioa da, arazoa bakarrik ez da hitzarmena berez, zerbitzuan ere arazo pilo ditugu, batez ere Araban badaude karentzia pilo, mordo, bai epien kontuegatik, bai ambulantzia kopuruagatik, eta bai egunerako arazo pilogatik. Orduan, ez bada ezerrez edo ez badira puntuak hurbiltzen, bai sozial eta patronalako puntuak ez badira hurbiltzen, berez, beste greba bat egin beharko dugu. Lan gatazko bueltako lerroburuak hala ekonomia arloko gaiekin jarraiki Euskal Herria Bilduk gogor kritikatu du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek indarrean jarri asmo duten fortuna handien gaineko zerga eredua. Iker Casanova Bizkaiko batzar nagusietan Euskal Herria Bilduren bozeramailea izan da gaur gurean, magazineko elkarrizketatu nagusi gisa eta halaxe heldu dio gaiari. Beraz, EAJak egin duenarekin galdu ditugu bi aukera. Alde batetik diru bilketa hobetzea, ze azkenean gauzak gutxi gora bera daude moduan geldituko dira, eta baita ere fiskalidadean pedagogia egokia egiteko aukera bat gizarteari begira proiektatzen, fiskalidade berri baten oinarriak zintzu izan beharko ziren. Kontutan hartu behar dugu, reforma fiskal baten atarian gaudela, eta lehenengo urratsa hau baldin bada, beldur gaude etorriko dena ere hildo beretik jungo den. Hau da, aberatzen aldeko fiskalidadea, eta azkenean azaleko aldaketa minimo batzuk egitea, baina benetan herri honek behar du reforma fiskal sakonari aurre egin gabe. Gaizlatuta berriz Euskal Presoei dagokienez etxerat elkarteak jakinarazi du Asier Oiartzabal Euskal Presoa Lan Zango espetxetik Okzitanian 150 kilometrora dagoena martutenera leku aldatu dutela. Oiartzabal 2001ko iraiaren 27an atxilotu zuten Akizen eta ordutik preso dago. Ando Aindarrak Saint Maureko espetxean Frantzian 180 kilometrora dagoen kartzelan bete zuen zigorraren zati bat, baina 2018ko ekainean leku aldatu zuten Lan Zanera. Egun espetxe hartan 9 euskal preso daude.
Ia 3 urteren ostean heldu da albistea, ireki egingo dituzte mugetako 4 bide, Hendaia eta Irun arteko oinezko zubia eta Aldudeko, Izpegiko eta Larraineko pasabideak. Urriaren 30ean izango da irekiera, Frantzian egiten ari diren munduko errugbi txapelketa bukatzean Pirinio Atlantikoetako prefetak esan duenez. Dena den, prefetak gehitu du pasabide horiek irekitzeko erabakia hartu dutela lurreko patruila gehiago izango direlako eta Frantziako eta Espainiako poliziek horretarako lankidetza abiatu dutelako. 2021ko urtarrietik daude itxita pasabide horiek ofizialki legez kanpoko migrazioari eta terrorismoari aurre egiteko. Pirinio Atlantikoetako prefeturak mugetako 8 pasabide esteko agindua eman zuen orduan, itxita jarraitzen dutenak dira, 4 horiek itxi zituztenetik gainera aipatzekoa da ugariak izan direla bideak irekitzeko eskaerak. Honekin kulturarlora Salto Arantxa Urreta Bizkaiak, Patxi Zubizarretak eta Joseba Larratxek irabazi dute Euskadi sariak. Jakinarazi dituzte aurtengo Euskadi literatura sarietako irabazletako 3, Arantxa Urreta Bizkaia novelagatik, Patxi Zubizarreta liburuagatik eta Joseba Larratxe haren komikiagatik. Narratibaren saria eman diote Urreta Bizkaiari, haur eta gazte literaturako saria Zubizarretari eta ilustrazio lanen saria Larratxeri. Goizean iragarri dituzte 3 sari horien irabazleak Donostiako Santelmo Museoan eginiko agerraldi batean, beste 4 falta dira jakinarazteko. Saiakeranena, itzulpenarena eta gaztelaniazko 2 modalitateenak. Ordea, asteazkeneko lerroburuekin bukatzeko nazioartera begira beste dimentsio bat hartzear da Israelen eta Gazako milizia Palestinaren arteko gatazka. Israelgo defentsa ministroak eman du abisua, armada eraso integral bat ari da prestatzen. Ofentsiba airetik hasiko dutela azaldu du eta aurrerago lurretik ere egingo dutela. Ondoko hitzok erabilitu horretarako hain zuzen ere, Hamasek aldaketa bat nahi zuen eta izango du. Gaza ez da sekula berriz izango izan zena. وهيكملوا عليها الجيت، في متصابين هان عند طرمبة. Gauzak horrela, Israelgo estatu genozidak Palestinarren kontra azken egunetan abiatu duen setioa, naiz azken hamarkada luzez burutu duen kolonizazioa irmoki salatu dute bart Euskal Herriko txoko ezberdinetan. Elkartasuna adierazi diete Palestinarrei eta erasoen aurrean beraien burua defendatzeko duten zilegitasuna babestu dute.
Bada, Palestinako gatazkaren bueltako gehiagoren zain heldu da eguneko argazkiari heltzeko unea Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitzan erregistratu dute greba orokorra mugimendu feministak eta sindikatuek. Zaintza izpide dugula Euskal Herriko Pentsiodunen mugimenduko emakume pentsiodunen 3. batzarra antolatu dute zaintza eta pentsio duinak 1080 orain lelopean datorren urriaren 20an izango da Bergarako seminarisoa aretoan Donostian astearte honetan egin duten agerraldian azaldu dutenez zainketetan jarriko dute arreta urriko hitzorduan oroitarazi dutenez COVID-19aren ondoren argi geratu zen zaintzatan eredua aldatu beharra zegoela hainbat eta hainbat gabezia izan baitziren batez ere egoitzetan eta horrek ondorio mingarriak izan zituen egoilearrengan eta haien senidengan. Hala nabarmendu dute zainketei ezin dietela emakumeek bakarrik eutsi eta gizonek ere parte hartu behar dutela bereziki egiten ez dutenek. Horregatik Euskal Herriko Pentsiodunen mugimenduko emakumeek dekalogo bat egin duten 3. batzarrean eztabaidatuko dena eta gizartean naiz erakundeetan eztabaida pizteko balioko duena. Bestaldetik aipatu gulerroetan ere hainbat dira hilaren 11arekin burutzen dabiltzan beharginen lan usteak tartean Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen eta ikertzaileen greba zein antolatzaileen arabera arrakastatsu doan. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzaileek bere lan baldintzen prekarizazioa gelditzea aldarrikatzeko greba eguna egin dute. Sindikatuen arabera lanuzteak jarraipen handia izan du eta oso klase gutxi eman dira unibertsitatearen 3 kampusetan. Hilean 800 euro kobratzen ari diren irakasle eta ikertzaileak daudela salatu dute sindikatuek. Sistema unibertsitarioaren legearen aplikazio okerra egiten ari dela adierazi eta unibertsitatearen finantzazioa hobetzea aldarrikatu dute. Hezkuntza sistemari kalte egiten ari diren erabakiak direla baieztatu dute. Ikertzaileek lan baldintza prekarioetan lan egitera uko egingo diotela eta horren ondorioz irakasleen lankargak eta lan antolamendua okerrera egingo duela azalduz. Gaur egun EHUn bajak edo baimenak hartzen direnean, orain arte egiten ziren arduraldi osoko ordezkapenak. Baina LOSU, Ley Orgánica del Sistema Universitario, indarrean sartu zenetik hasi dira halako bajak eta baimenak ordezkapen partzialekin betetzen. Egin dute legearen irakurketa oso zurruna eta modu honetan hasi dira kontratuak egiten 6 ordutan astean eta gehienez 800 euro ordaintzen. Orduan horrek suposatu du irakasle asko prekarietate egoera batean egongo direla, halako miseriasko soldatekin. Eusko Jaurlaritzaren parte hartzea ere eskatu dute unibertsitatearen finantzak eta barne produktu gordinaren 1% igotzea aldarrikatuz. Antzera bigarren greba eguna dute gaurkoa Mekaner enpresako langileek sindikatuen arabera 100% jarraipenarekin. Mekaner lantegiko plantilla Bilboko kaletan manifestatu da Urdulizko enpresa deslokalizatzea ekarriko lukeen 158 lanpostu suntsitzaren aurka martxan Lakuako gobernuarekin bilera bat egin denean burutu da.
Ordea, ambulantzetako langileek 3. greba eguna dute gaurkoa, Erne. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek legebiltzarraren aurrean elkarretaratu dira beraien 3. greba egunean. Hitzarmen duin bat aldarrikatzen dute eta Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute. Izan ere, azaldu dutenez, Jaurlaritzaren parte hartzea ezinbestekoa izango da akordioaren negoziazioa desblokeatzeko. Salatu dutenez, patronalek urte eta erdi martxan daraman negoziazioa blokeatu dute. 2,2% igoera eskainiz Jaurlaritzaren finantzaketa 30% igo bada ere. Azken 2 urtetan galdutako erosalmena 13%an kokatzen dutena berreskuratzea eta lan baldintzak Osakidetzako langileen baldintzekin parekatzea aldarrikatu dute. Berez Eusko Jaurlaritzak ere bada sartzen negoziazioan oso zaila ikusten dugu nonbaitera heltzea, berez. Ikusten da patronala erdakala ideiarik edo ez nahi duela gurekin negoziatu, orduan, zaila ikusten dugu, berez. Urriaren amaieran negoziazio mahaiaren bilera berri bat egingo dute. Aurrera pausorik ikusi ezean, sindikatuek greba mugagabea egiteko aukera ez dutela baztertzen iragarri dute. Iritsi da 8 urte pasatu dira Eusko Jaurlaritzak etxebizitza legea ondu zuenetik eta beraz, etxe eskubide subjektiboa arautu zuenetik, eskubideak mugak zituela ikusita, garapen juridiko baten beharra azpimarratu izan dute, zenbait adituk eta eragilek. Hala 8 urteren ostean Iñaki Arriola Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailburuak atzo adierazi zuen Eusko Jaurlaritzak etxe eskubide subjektiboa garatzen duen dekretua onartu duela Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian eman zuen horren berri. Eskubide subjektiboari buruzko dekretua onartu du gaur Gobernu Kontseiluak etxebizitza duina eta egokia izateko baliabide ekonomiko nahikorik ez duten pertsonak babesteko. Etxebizitzaren euskal legetik abiatzen den eskubide aintzindaria da hau, eta alokairuko etxebizitza sozial bat edo alakorik ezean errenta ordaintzeko laguntza ekonomiko bat eskuratzeko aukera ematen du. Horiek horrela aipatu dugu lerroburuetan ere Euskal Herria Bilduk ezezkoa eman dio fortuna handien zerga proposamenari. Zerga berriak eskaintzen dizkigun aukerak ez direla baliatzen. De facto, ustutzen dela zerga berriaren potentzialidade guztia. Zergatik, transposizioa egiterakoan, estatu mailan ahalbidetzen diren tipo berriak ezarri ordez, mantentzen direlako ondare zergan kontemplatuta zuten tipoak. Beraz, diru bilketa mantenduko litzateke. Soilik tramorik altuenean, 16 milioitik gorako diru ondarea daukaten personentzat horbai 3,5ko tipoa ezarriko litzateke. Baina beste kontribuyente guztiak salbuetsita gelituko ziren, ez lukete jasoko inolako zerga igoerarik. Bada zergez gabiltzala Gasteizko ordenantza fiskalen inguruko eztabaida urriaren 17 arte, hurrengo asteartera arte atzeratu da. Udal gobernuak tarte horretan Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeekin akordioak lortzeko aukera dagoela uste du. Izan ere, bere proposamena aurrera egin alizateko gobernuak oposizio talde baten babesa lortu behar du. PPek bere aldetik fiskalitatearen inguruko akordio batera ailegatzea baztertu du gobernuaren proposamena osoko zuzenketa bat aurkeztuz. Gasteizko ordenantza fiskalen inguruko eztabaida urriaren 17 arte atzeratu da. Udal gobernuak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeekin akordio batera ailegatzeko tartea dagoela uste du. Gobernuak tasa, prezio eta zerga batzuetan 3ko igoera orokorra egin nahi du eta hondakinen zergarako 10% igoera planteatu du. Ondasun higiezinen eta ibilgailuen gaineko zergetan hobariak ere planteatu ditu. Azken hauek kotxe elektriko eta hibridoentzat zuzenduak. Proposamenarekin aurrera egin ahal izateko, oposizio talde baten aldeko bozka behar du gobernuak gutxienez. Talde guztiek proiektuari zuzenketak aurkeztu dituzte. EH Bilduk gobernuari akordioetara ailegatzeko borondate falta egotzi dio, eta 2,2% igoera orokorra hobariak eta kenkariak planteatu ditu. Elkarrekin Podemos taldeak fiskalitate berdearen bidean aurrera pausoak ematea proposatu du. Edukiontzei marroia irregularki erabiltzen dutenentzat 10%ko hobariarekin besteak beste. EH Bilduk proposamen fiskal bat egin du udalaren ahalmen ekonomikoa indartzeko eta herritarren karga fiskala arintzeko.
Diru sarrera publikoen igoera zuhurra defendatzen dugu, herritarren egoera hobetzeko neurri eta kenkari fiskales gain. EH Bilduk arduraz eta interes orokorrari eta herritarren ongizateari lehentasuna emanez jarraituko du lanean. Ese esfuerzo que realizan nuestras vecinas y nuestros vecinos al reciclar tiene que verse reflejado en las ordenanzas fiscales mediante una recompensa y entendemos que para que se vaya extendiendo esta práctica lo que necesitamos es que también haya bonificaciones. PPek bere aldetik udal-tasa eta zergen jaitsiera orokorra proposatu eta proiektuari osoko zuzenketa aurkeztu du. Ordenantza fiskalen inguruko eztabaida urriaren 17an, asteartean, egingo da Gasteizko udaletxean. Arabatik Gipuzkoara hildakoa beren galera diruz konpentsatuko du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Aldundiak gaur emango du laguntzen eta kasuen berri. Han artean baserritarrek beharrezkotzat jo dituzte laguntza horiek eta neurri batzuk beteta, aberek muga zeharkatu dezakete berriro. Gainera behar duten denari erantzuna emateko prest gaude eta horretan gabiltza. Maila atzo bildu zen eta okerrez balimanago datozen orduetan horren inguruan informazioa emango dute, beraz ez eta aurrea hartuko, baino kezka egon badago eta kezka horri aurre egiteko baliabideak bideratzen ari da Gipuzkoako Foru Aldundia eta batipat gertutasuna dauden kasuetan, kasuak ezagutzeko eta lagundu ahal izateko. Bizkaira salto Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko proiektua martxa hartzen ari da pixkanaka, zirriborroaren arabera 130 milioi euro inguruko aurrekontua izango luke. Hainbat herritar kexu dira ingurumenean eragin handia izango duela adiraziz aitzitik, Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak azpimarratu du gauzak ondo egingo direla Guggenheimekin eta Urdaibain ez dela ingurunea kaltetzen duen pausorik emango. Bizkaiko Foru Aldundiak legegintzaldi honetan lehen lerroan izango duen proiektuetako bada Urdaibaiko Guggenheim. Uniforme eman nahi diote datozen 4 urteetan, eta bai ala bai aurrera aterako dela ziurtatu du Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak. Adirazi duenez erronkatza dute arte eta natura bateratzea helburu duen proiektua definitzea. Aldundia jakitera eman duenez Guggenheim museoa zabaltzearen helburua da besteak beste Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natura balioak indartzea. Lehengo industriako kalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten espazioa jarriz. Hitzarmenak zehazten du ingurumen jarduketek 63.570 metro karratutik gorako lurzoruaren deskontaminazioa, muruetako itsasadarraren fluxu naturala lehengoratzea eta espazioak birnaturalizatzea ekarreko dutela. Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko proiektua martxa hartzen ari da pixkanaka, eta testuinguru horretan hainbat herritar kexu dira Guggenheim Urdaibain eraikitzeak kalte handiak eragin ditzakela nabarmenduz. Iritzi diote ingurumenean eragingo duela galera gehien proiektuak. Hor ikusten dugu proiektua izan daitekela gure biosfera erreserbarentzako suntsitzailea. Aitzitik Elisabete Etxanobe aldun nagusiak azpimarratu du gauzak ondo egingo direla Guggenheimekin. Urdaibain ez dela inguruneak kaltetzen duen pausorik emango. Esa es una línea roja que esta Diputación no va a traspasar. Zirriborroaren arabera 130 milioi euro inguruko aurrekontua izango luke Guggenheim Urdaibaira edatzeko prozesuak. Momentuz jakina da Bizkaiko aldundiak 40 milioi euro gorde dituela proiekturako. Bestetik Espainiako gobernuak beste 40 milioi euroko diru laguntza ematea erabaki du garapen jasangarriko jarduera bereziak bultzatzeko ekintzak egiteko. Ekintza horien artean dago Guggenheim museoa izango dena, Bizkaiko biosfera erreserba horretan. Espainiako gorteetako osaketari helduta berriz, EAJak dio lanerako bide egokia hartu duela Sánchezekin duen negoziazioak. Bizkaiburu Batzarreko presidente Itxaso Atutxak uste du forma hartu duela PSOEren Espainiako presidente gaia babesteko negoziazioak eta alderdi bien ordezkarien arteko atzoko bilera sakoneko lehen elkarrizketa izan dela.
borondate alde bietatik dagoala, guk aldez aurretik ere azaldu genduen, euren aldetik argia izan zan atzo, eta nik uste dut orain lanean jarraitzeko urrengo pare bat astetan, ez dakik oraindik investidura deialdian noiz izango dan gainera, baina azaroak erdikalde horretara gitzi gora bere ibiliko da, eta nik uste dut borondatea badagoala, eta zeren gainean hitz egin bebai, gitxienezko itzura hon bat hartzen dugu. Lanerako, behintzat zabaldu da bide egoki bat. Gauza korrela investiduraren bueltako berri gehiagoren zain, Gipuzkoara bueltan ezkion igandera bitartean sagardo astea ospatuko dute, eta egunotan antzezpenak eta erakusketak egongo dira besteak beste, gainera urtero ikusle asko batzen dituen ekitaldia egingo dute ohi bezala, baserriko prentxaketa zuzenean ikusteko urteko une bakarra baita. Gipuzkoako Igartubeiti Baserri Museoa sagardo astea ospatzen ari da, urriaren 10-tik 17-ra, igandera bitarte. Deigarriena baserriko prentxaketa zuzenean ikusi ahal izango den urteko aukera bakarra dela. Antzerkiak, kirikoketa, erakustaldiak eta erakusketak izango dira aste osoan zehar. Prentxaketak ikusle asko erakartzen ditu, eta museoak iraukortasunarekin duen konpromisoarekin jarraituz, prentxatutako sagar guztia ezkio itsasokoa da. Hitzordu honetan duela mendeetako jarduera honen lekuko izan daiteke bertaratzen den oro, dolarea martxan eta sagarraren prentxaketa zuzenean ikusiz. Urriak 12, 14 eta 15-eko sagar jotzetan kirikoketa talde bat izango da. Kirikoketa sagarrak jotzen sortzen den erritmo soinua da. Sagardo asteak Igartubeiti baserrian bizi izandako pertsonaien bitartez Igartubeiti baserria ezagutzeko aukera eskaintzen du. Asteburuan eta jaiegunean antzezpenak izango dira. Urretxu Zumarragako Karmakros antzerki taldeak eta Amaia Ruiz de Galarretak aktore tolosarrak Kortaberri familia 17. mende hasieran baserrian bizi izandako antzestuko du. Sagarra jarduera honetako protagonista izango da. Sagardo astean ostera Igartubeitiko sagarrondoetako sagar mota ezberdinen erakusketa ere izango da. Egun hauetan Igartubeitira hurbilduz gero euskal kultura eta sukaldaritzaren jatorri eta berezitasuna ezagutzeko aukera ere izango duzue, mundua lau zaporetan margotuta erakusketaren bitartez. Plaza mugatuak dira, beraz bertaratu nahi ezkero gogoratu aurrez izen ematea. Eta eguneko berriekin bukatzeko berriz kulturarlora salto, Ariak erresistentzia istorioen zinemaldia egingo da Hernanin azaroaren 2-tik 12-ra herritarren begirada zabaltzeko eta munduan gertatzen diren eskubideen urraketak ikusarazteko xedearekin. 10 film eta dokumental proiektatuko dira kulturarteko plaza feministan. Jatorri eta gai desberdinetako lanak egongo dira, beraz ikusgaiadi. Herritarron begirada zabaltzeko eta munduan gertatzen diren eskubideen urraketak ikustarazteko xedearekin Hernaniko udalak Ariak izeneko erresistentzia istorioen zinemaldiaren 2. edizioa antolatu du. Salatu nahi dira dauden oinarrizko oinarrizko eskubideen urraketa horiek, baino bai azpimarra erresistentzia horiek antolatzeko garaian zer nolako lanketak egiten duten herritarrek. Hernaniko kulturarteko plaza feminista zinemareto bihurtuko 2. urtez jarraian, Ariak zinemaldia ospatuko eta azaroaren 2-tik 12-ra eta erdigunean jarriko dituzte erresistentzia istorioak. Ostegunetik igandera proiektatuko dira pelikulak, arratsaldero eta asteburutan baita goizetan ere. Jatorri eta gai ezberdinetako 10 film eta dokumental eskainiko dira. Edizio honetan, herri armeniarrak protagonismo berezia izango du. Azaroan zehar, Arak Zahakian armeniar jatorriko artistaren erakusketa izango dugu. Nuit Blanche zauriak izenekoa irekiera egunean aurkeztuko dana. Ariak zinemaldian Anahide, Tombe, Aunque es de noche eta Cuerdas film laburrak ikusi ahalko dira. Edota Lasarte Horia istoriozumez egina De Letter, El caso Freiter, de la resistencia a la existencia eta tortureri buruzko karpeta urdinak dokumentalak. Interesa duen orori bertaratzeko deia egin diete. Ariak zinemaldirako sarrera doakoa izango da, afora bete arte, eta proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldi eta mahai inguruak izango dira gaien sakontzeko.
Eguneko berriak ala gaurkoan Iker Casanova Bizkaiko Batzar Nagusietan Euskal Herria Bilduren bozeramailea izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin dugun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian zerga politika izpidez galdu. Amabiterdiak pasata iritzi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iker Casanova, Bilduren bozeramailea Bizkaiko Batzar Nagusietan. Kaixo Iker, eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Beno, Fortuna handien zerga indarrean jartzeko lehen urratsak eman dituzte, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek, nola hartu duzu proiektua? Atzo iragarri genuenez, gaizki hartu dugu, nola ez, azken finean zerga berri honekin aukera bat zegoen, gure zerga sistemaren alde bat aldatzeko eta diru bilketa handitzeko hain zuzen ere gehien daukatenen kontura eta oso norabide egokian planteatuta zegoen, baina EAJak zerga honen potentzialitatea desitxuratu du guztiz eta azkenean bihurtuko du tresna antzu bat. Dagoeneko hemen existitzen da ondare zerga, estatu mailan zerga berri hau jarri zen toki batzuetan ondare zerga kenduta zegoelako eta beraz kasu horietan ordezkatuko luke, eta oraindik indarrean zegoen ondare zerga, zerga estatal berri honek aukera ematen zuen tipoak aldatzeko, hau da zerga igotzeko. Zerga igotzeko aberatzei, azken finean ordaintzen da 3 milioitik gora, gutxi gora bera. Beraz, ikusten genuen, aukera bat zegoela diru gehiago biltzeko eta baita ere pedagogia fiskala egiteko, zergatik. Azken finean, behin eta berriro esaten ari gara, fiskalitatea, progresibitatea esan behar duela, baliabide gehiago behar dituztela administrazio publikoek eta baliabide gehiago horiek etorri behar dela zuzen ere, baldintza ekonomiko hoberen dauden personen partetik. Beraz, EAJak egin duenarekin galdu ditugu bi aukera, alde batetik diru bilketa hobetzea, azkenean gauzak gutxi gora bera daude moduan geldituko dira, eta baita ere fiskalitatean pedagogia egokia egiteko aukera bat gizarteari begira proiektatzen, fiskalitate berri baten oinarriak zeintzu izan beharko ziren. Kontutan hartu behar dugu, reforma fiskal baten atarian gaudela, eta lehenengo urratsa hau baldin bada, beldur gaude etorriko dena ere hildo beretik jungo den, hau da, aberatzen aldeko fiskalitatea, eta azkenean azaleko aldaketa minimo batzuk egitea, baina benetan herri honek behar du reforma fiskal sakonari aurre egin gabe. Aukera bat galdu da beraz, eta zein da orduan lurralde bakoitzaren egoera? Batzar Nagusietan indar harreman ezberdina daude. Bizkaian gehiengo osoa dauka gobernuak, EAJak eta PSek osatzen duten gobernua, beraz horre egingo dute, zenbakiek ahalbidetzen duten, hau da, suposatzen da, aprobatuko dutela foru araua aurkeztuten moduan. Baina beste 3 lurraldetan ez, beste 3 lurraldetan behar dute norbaiten babesa. Argi dago PPek ez duela emango, printzipioz zerga honen kontra dagoelako, zaila da, Podemosek ofizialki azken hitza esan ez duten arren, zaila da hau bestea gure arrazoi berberengatik eta Bilduk atzo iragarri genuen moduan gauzak horrela ez dugu babestuko eta gure ezezkoa edukiko dute. Beste gauza da negoziazio bat irekitzea eta aukerak emotea jatorrizko proposamen hau moldatzeko, kasu horretan gu beti bezala prest egongo ginateke negoziatzeko, baina argi daukagu zerga honek balio behar izan duela fiskalitatea areagotzeko gehien daukatenen artean. Kontutan hartu behar dugu ondare zerga EAen ordaintzen dutela 17.000 persona. Hori da hitz egiten ari garena. Eta EAJak aurkeztutako proposamenarekin bakarrik gehiago ordainduko lukete 300 persona inguruk. Orduan 16.700 aberatzek gauzak dauden moduan ikusiko lukete. Eta beraz, horre egingo dugu indarra, estatuaren aldaketak ahalbidetzen dituen tipo berriak ezartzeko, eta beraz, ondare zerga ordaintzen duten guztiei, fiskalitatea pizkat indartzeko. Atzo egin zenuten agerraldia eta aipatu zuen bezala Bilduk egineko kalkuluen arabera Fortuna handien zergak 300 pertsonari eragingo die soilik eta proposamen honekin beratzek Espainian baino gutxiago ordainduko dutela salatu zenuten Bildutik, orduan interesak daudela honen atzetik esan daiteke? Dudari gabe, diru kontua ari gara eta ez dira normalean
diru asko daukatenek eragiteko gaitasuna daukate, eta ikusten dugu behin eta berriro erabaki estrategikoetan EAJak sektore hauen menpe gelditzen dela. Askotan entzun dugu Urkullu kritikatzea Madrilen Ayusok egiten duena, adibidez, ondare zerga zuzen ere kentzea, eta horri Urkulluk arrazoiarekin deitu zion dumping fiskala, hau da, lehia desleala ondareak tokiz aldatzeko eta Madrilen erroldatzeko aberatzak diren pertsona horiek, ez? Dumping fiskal moduan deskribatu zuen, eta Holanda, baina azkenean Urkulluk edo EAJak honekin egin nahi duena da gauza bera. Horregatik galdetzen genuen atzo, zer da Urkulluri azola zaiona? Dumping fiskala existitzea edo dumping fiskala beste batzuek egitea, ze beraiek aukera izan dutenean gauza berbera egiteko eskala txiki hau batean egin duten, ez dute kendu zerga osoa, ez da Madrilen egiten den hain agerikoa, baina uko egin diote fiskalidadea berdintzeko, eta beraz hemen pitin bat gutxiago ordainduko dute hemengo aberatzek. Beraz, uste dugu justu kontrako norabidean joan beharko ginateke. Fiskalidadea gai delikatua da, ezin duzu jarri nahi dituzun zergak, hori egia da, baina aipatzen genuen pedagogia norabide horretan, bai saiatu beharko ginateke berdindu edo pizkat gehiago ordaintzea hemen, ze gizarte moduan beste parametro batzuetan kokatu behar dugu gure politika fiskala. Urkullu aipatu duzu Iker, azken asteetan Urkulluk greba deialdiak oposizioarekin eta batez ere EH Bildurekin lotu ditu. Ez dakit horren inguruan zer duzuen esateko? Bueno, kanpainan zehar esan nion Urkulluri kalea falta zitzaiola, ez? Orain gaztek esaten moduan, te falta kai esan nion, eta asko azerretu ziren eta Ortuzarrek erantzun zidan, ez? Baina argi dago, horrelakoak esateko errealitatetik oso urrun egon behar da. Oso urrun, benetan, gure herriko jendeak pairatzen dituen arazoetatik. Gaur ona gentozenean ikusi ditugu protesta ezberdina Bilboko kaleetan, ikusi ditugu ostalaritzako jendea, ikusi ditugu mekanerreko langileak, ikusi ditugu hezkuntzako edo unibertsitateko irakasleak 20 minututan Gran Biatik paseatzen. Horrek ez dio erantzuten inolako estrategia politikori, horrek erantzuten dio lan baldintza eskasei, enpresen arazoei eta sektorez berdinek daukaten arazo larriei. Eta ez horiek lan gatazka, baizik eta edozen hiritarrak momentu honetan dagoen egoera ekonomikoaren aurrean ikusten ari da, nola bere zailtasun ekonomikoak areagotzen ari diren. Inflazioa dela, hipotekak direla, etxebizitza kontuak eta bar luze bat. Horregatik pentsatzen dugu oso kezkagarria dela Urkulluk horrelakoak esatea. Edo nahi eta gezurra esaten du, edo benetan sinesten badu, ez dakit zein izango den aukerariko txarrena, edo gezurrak esatea, edo benetan sinestea esaten duena. Ze oso larria izango zen horrelako azterketak egitea, ez? Eta gero, horren ondorioa da, ez bada ulertzen kalea, ez bada ulertzen gertatzen ari dena, jendearen gandik kezketatik hain urrun kokatzen badira, oso zaila daukate benetan erantzun egokiak emoteko, eta azken finean horrelako azterketekin berresten dugu aspaldi esaten ari garena. Ziklo politiko bat agortu dela herri hontan, eta EAJak ez bada jendea entzuteko, oso zaila daukate jendeari erantzuteko gaitasuna izatea. Eta grebez gabiltzala, Euskal Herriko Mugimendu Feministak azaroaren 30-erako greba orokor feministara deitu du. Atzoko egunean sindikatuek greba registratu zuten Nafarroan, eta gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egin dute. Igandean, Berria egunkarian, Itxaso Atutzari egindako elkarrizketa bat argitaratu zuten, eta bertan Atutzak esaten zuen ez dagola grebarako arrazoirik. Bueno, ni ez naz mugimendu feministaren bozera maila, eta ez dagokin niri eta gizonoi ez dagokigu horre lidergoa edo bozera maietza eramatea. EH Bildu saiatzen da erakunde feminista bat izaten, saiatzen ari gara, porque badakigu gizarte osoan bezala gurean ere baudela oraindik inertzia asko eta patriarkatuaren zantzu asko, eta saiatzen ari gara horri aurre egiten eta erakunde feminista bihurtzen, eta norabide horretatik mugimendu feministaren zerbitzura jartzen gara. Azken urteotan, eta baita ere greba deialdi honetan noski, azken urteotan gure gizartean eman den aldaketarik importantenetariko bat izan da mugimendu feministak protagonizatu duena, iraultza feminista baten murgilduta gaudela esango nuke, prozesu dinamikoa da, ez da egun bateko kontua, eta, bueno, zorionez iraultza horren lidergoa ez da gokin niri, ez da EH Bilduri ere, baina ez da ere Itxaso Atutzari eta EAJari, ze bestela zain egongo inateke oraindik
ezer egiteko EAJarentzat, inoiz ez delako garaia greba egiteko, inoiz ez dela momentua kalean egoteko, inoiz ez dela momentua protestatzeko, eta inoiz ez da momentua estatukua zalantza jartzeko, azken finean bereik estatuku horren partaide eta zutabe nagusietakoa dela. Baina esan dudanez, orionez, herri honetan daukagu mugimendu feminista oso indartsu eta beratza, eta beraiei dagokie estrategia planifikatzea, hor kokatute greba hori, eta gu bat egiten dugu zalantzai gabe dinamika horrekin. Hena ipatu zu, gaurko gunean hainbat greba deialdi daudela, mekanerreko langileek greba eguna dute, ostalaritzak greba eguna du, eta horrez gain EHUko langileek... Ugal baten bat aztu dute, esan dut bakarrik Gran Bian ikusi ditudan mobilizazioak. Badute, baina gaur hilon protestak izan dira horienak adibidez. Eta mekanera ipatuta, EH Bilduk Industria 5.0 plana aurkeztu zuen, mekanerrik itziera iragarri du, izate zuzendaritzak dio, enpresa ez dela bideragarria. Itziera hori saihesteko, ez dakit zer egin daiteken, gaur adibidez mekanerreko langileek greba izateaz gain, Jaurlaritzako enplegu zelarekin bilera izan dute, ez dakit, zeo zer egin daiteke itziera hori eragozteko edo ez soilik mekanerrekoak, baizik eta industriaren alde zeo zer egiteko. Bai, eta mekanerren inguruan erantzun baino lehenago, aipatu nahiko nuke ere Laudion dagoen Glavista enpresare, momentu oso latzetan dagoena, espero dugu konponbide bat topatzea, ze azken finean enpresa horrek ere, Glavistak ere, badauka aukerak, etorkizunean irekita mantentzeko eta jarduerarekin jarraitzeko, baina negoziazio komplikatua dago multinazionalarekin, espero dugu konponbide bat topatzea. Eta mekanerren kasuan, oso kasu paradigmatiko baten aurrean gaude, enpresa berez ez dauka galerarik. Enpresa da multinazionala handi baten partaidea, trokeleria da, Estelantis taldekoa da, mundu mailan dagoen autogintza talderik handinetako bat, igual Estelantis izena ez da hain ezaguna, baina horatzean dago Peugeot, Citroën, Fiat, marka ezberdinak. Enpresa berez lantegiak dirua ematen du, gutxi baina dirua ematen du, baina multinazionalak nahi duena da kosteak aurreztea eta produkzioa Txinatik ekartzea. Orduan, nolaiteko deslokalizazio baten aurrean kokatzen gara eta multinazionalen jokaeraren enegarren adibidearen aurrean. Ez da dirua galtzen, baina gehiago irazi nahian, 140 pertsona kalera bota nahi dute. Gu kontaktuan gaude, komitearekin, bertako bai Urdulizeko alkatea eta ingurutako EH Bilduko alkate guztiek bere prestutasun osoa eta laguntza osoa eskaintzen diete langilei, eta EH Bildu bezala bitartekaritza lanean gaude, bai instituzioekin, bai beste eragileekin, konponbide bat bilatzeko asmoarekin. Bi aukera daude, edo trokelgintza jarduera mantentzea, edo transizio bat egitea, beste eredu batera, hor dago lantegia, instalazio batzuk, langile kualifikatuak. Gaur egun industria munduan langile kualifikatu falta badaukagu, paradogiko bada ere, orduan pensatzen dugu lantegi horri konponbide bat eman behar zaioa. Bai, jarduera mantenduta, bai, beste jabe berri batekin, jarduera berboldatuta, baina ezin duguna onartu da, gainera, hainbeste desindustrializazio prozesuak pairatu dituen eskualde batean, Uribe Kostan hain zuzen ere, beste jarduera industrial potente bat galtzea. Beraz, gure konpromiso osoa langileak laguntzeko eta konponbidea bilatzeko. Gatozke ez gabiltzela, ambulantziako langileak greban daude eta atzoko egunean ertzaintza euren kontra gogor oldartu zen. Bai, eta ez da lehenengo aldia, batzuk esaten dute obsesionatuta gaudela, edo ertzaintzak egiten duen guztia kritikatzeko joera daukagu, eta ez da horrela, gu kritikatzen dugu ertzaintza, beste edozein instituzio bezala, ematen du herri honetan, dana kritikatu daiteke ertzaintzaren jarrera izan ezik. Gu ikusten dugunean ertzaintza bere lanean muga gurutzatzen dituela eta onartezinak ez diren jarduera bortitzak egiten dituela. Ez dakit ze arrisku maila izango duten ambulantzietako langileak. Uste dut, persona askoren bizitza salbatu dituztela zuzenean, ez dakit zer egongo zeiren egiten, hain bortizki erantzuteko ertzaintzaren partetik, eta uste dugu horren atzean dagoena da, ondino funtzionatzeko molde batzuk txertatuta daudela instituzio horretan, eta uste dugu lan poliziala egin daitekela langileen kontra gehiagizko bortizkeria erabili gabe, eta ez da egun bateko kontua, eta ia sistematikoki errepikatzen diren arazo bat, beraz uste dugu hori konpondu egin behar dela, eta praktika giza eskubidekiko eta langileen eskubidekiko errespetuzko praktikak indarrean sartu behar dira derrigorrez ertzaintzan. Bestaldeik, kurtso politikoa hasi da dagoeneko, baita ere aldundikoa ere, eta herritarren arazoei erantzuteko gai ez den EAJ agortuaren eredua aurkeztu duela EAJak
ohartarazi duzue EH Bildutik, izan ere, Bizkaia denontzat planaren inguruan egindako irakurketa da hori. Bai, nik uste dut plan horretan islatzen dena da Bizkaiko EAJaren momentuan daukan ezaugarrietakoa da, ez? Kanpaiak entzun dituztela eta literaturan saiatzen ari da terminologia berritzen, baina muinean betikoa eskaintzen digute. Ze azken finean, mahai gainean daukagun erronka EAJarentzat oso zaila da. Aldaketa lideratzea. Eta beraiek aldaketa ukatzen dute, beraiek alderdi oso konservadoreak dira, eta gaina pensatzen dute gobernuen papera ez dela lidergo estrategikoa garatzea. Hori eragile ekonomikoi batez ere egokitzen zaiola. Beraz, mahai gainean baldin badaukagu transizio energetiko bat egiteko beharra, transizio ekologiko egiteko beharra. Aberastasunaren banaketan aldaketa sakonak emotea, aldaketa feminista, eraldaketa feminista, eta bar luze bat, eraldaketa prozesu sakon batzuetan murgilduta baldin bagaude, eta gure deialdia baldin bada gobernu sendo batek prozesioik lideratzea jendearen mesedetara jartzeko, bestea jendearen gainetik pasatuko dira, EAJak ez du ulertzen kontzeptualki hori egin behar denik, eta saiatzen ari da esaten nuen moduan zertzelada berde batzuk edo feminista batzuk jartzea literaturan, baina azken finean muinean eta proposamen zehatzetan jarraikortasunari edo jarraikorkeriari ekiten diote, ze beraiek ere aldarrikatu denez, kontinuismoaren ikurra altzatu dute eta lehendik zeuden proiektuei jarraipena emoteko mugatzen dira gutxi gora bera. Beraz, uste dugu, kezkagarria dela, ez soilik EH Bilduren ikuspuntutik, lurralde moduan, ikusi behar du orain tren batzuk abiatzen ari direla eta tren horiek bai ala bai hartu behar ditugula. Eta gobernu honekin ez gara garaiz helduko geltokira eta tren horiek eskapatuko zaizkigu. Eta horrek ze suposatu dezake, adibidez gure ekonomia, gure industria, gure ikerkuntza sistema, baita ere gure kohesio sozialan, erronka demografikoaren aurrean, atzera pauzu nabarmenak izatea eta hori oso arriskutsua da. Beraz, transizio momentu honetan uste genuen, eta horrela proposatu genuen hauteskundetan, Bizkaia behar duela lidergoa hartuko duen gobernu berri bat. Zoritxarrez, hiritarrok beste alderdi batzuk aukeratu dute, hori dudari gabe onartzen dugu, baina oso kezkatuta gaude, eta saetuko gara oposiziotik ere paper proaktibo bat betetzen, azken finean, hau ez da alderdi bat edo besteren erronka, izik eta lurralde honen erronka, eta pensatzen du oso garrantzitsua dela hor egotea. Eta EAJaren proiektu ez, Guggenheim Urdaibai proiektua aurrera doa, Guggenheim Urdaibai esto plataformak gogor kritikatu du proiektu hori, eta Elisabet Etxanobek bitartean adierazi du bai ala bai aurrera aterako dela proiektu hori, eta gaina horrez gain Etxanobek berak adierazi du biosferan ez duela kalte egingo eraikinak edo proiektuak. Zer duzu esateko horren inguruan? Esan genezake, proiektu honen inguruan biltzen direla aipatu ditun EAJaren gaitz guztiak, ez? Ekologia aipatzen dute, baina gero biosferaren erreserba den toki batean egin nahi dute museo bat, eta ez da zoiek inpaktu zuzena. Nola jungo da jendea museo hori ikustera? Zenba milaka persona jungo dira egunero museo hori bizitatzera? Eta nola desplazatuko dira segurazki? Garraio pribatuaren bidez, errepideen saturazioa ekarriko dute, dagoeneko batez ere udaran oso densitate, oso trafiko fluxu intentsuak dituen zonalde batean, beste aldetik enpleguaren ikuspuntutik, danok aldarrikatzen dugu industria, baina ikusten da apostua zerbitzuak eta turismoa direla, ekologia aipatzen dute, baina justu Bizkaian dagoen biosfera erreserba bakarrean naturaren indarra eta baliatzean oinarritzen den eskualde proiektu bat gauzatu ordez, etortzen dira arrakasta zaharra errepikatuko borondatearekin, ez? Garai batean uste dute Guggenheim ondo atera zitzaiola, eta pensatzen dute hemen arrakasta hori errepikatu ditekela. Busturialdeak behar du hausnarketa sakonago bat, egia da arazoak dituela, egia da eskualdeak kanpoko inbertsioak ere behar dituela, baina egin behar du apostu integral bat, apostu sozioekonomiko bat, industrian aldeko apostu egiten dena, eta batez ere egin behar da eskualdearekin eta bertako jendea eta eragilekin elkarrizketaren ondorioz, hemen ondorioak kokatu dute prozesua baino lehenago. Norbaiti buruatu ditzain hor museo bat egin behar zela, eta horren badirudi, hau dela, bai ala bai, aurrera ihes egiteko zaiakera bat, ez? Goazen hitz egitera, goazen elkarrizketa sozial bat aktibatzera eskualde horretan, eta ikusiko dugu, igual museoren bat edo beste elementura bat egon behar du, baina guk uste du planteamendu sozioekonomiko integrala egin behar dela Busturialdearentzat, Bizkaiko beste eskualde guztientzat bezala.
Etxebizitza legea indarrean dago, mozioak aurkeztu dituzte hainbat udalerritan, gune tentsionatuak izendatzeko, izan ere, Euskal Herrian, izan alokairuen prezio altua edo etxe utzen afera arazo larria bada, ez dakit mozio horiek aurkeztuta ere, irtenbidea eman gozaio arazo honi. Badakizue, hemen EAen badagoela honen inguruko bi jarrera, alde batetik etxebizitza legearen aplikazioaren aldekoak garenok, eta ez aldetik EAJ eta PP kontra daudela. Guk pentsatzen dugu lege honek tresna berriak eskaintzen dizkigula. Ez digu ezer kentzen, ez gaitu inbaditzen, ez da eskuduntzen galera bat kontrakoa. Tresnak eskaintzen dizkigute, lehen komentatu duguna fortuna handiko zergarekin bezala. Tresna berriak eskaintzen dizkigute. Eta gu pentsatzen dugu tresna horiek baliatu behar direla. Lehen aipatzen genuen ere EAJaren distantzia jendearen arazoekin, baina edozein elkarrizketatan, edozein pertsonarekin, etxebizitzaren afera agertzen da behin eta berriro arazo nagusietako bat bezala. Ez bada pertsona gazte bat arazoa ditula etxetik juteko, bada guraso bat, seme alabak etxean dituela ezin direlako emanzipatu. Eta gero ondorio demografikoak, emanzipazioen atxerapena, eta bar luze bat. Beraz, etxebizitzaren afera dago arazo sozioekonomikoen erdigunean. Eta guk pentsatzen dugu ausardiaren momentua dela. Horregatik, guk gehiengoa daukagun odal guztietan, baldintza betetzen badira, gehienetan betetzen badira, saiatuko gara, zonalde tensionatuak izendatzea, eta gero, beste instituzioi egokituko zaio, horren aurrean behar diren neurriak hartzea, alokairaren igoerei muga jartzeko. Hori da, eskuratu duen tresna berria, eta hori da EH Bildu aprobetzatzen saiatuko den tresna. Eta bukatzeko, Iker, hauteskundeen ostean mapa politiko berria edatu zen, zabaldu zen Euskal Herrian, Bizkaian egia da, EH Bilduk ez duela nagusitasuna, hala ere aldaketa garaia aipatu duzu lehen, eta Bizkaian oposizioko indar batek inoiz edukitako indarrik handiena du, zehozer egiteko aukera badago, ezta? Bai, guk uste dugu, azken hauteskunden ondoren, Bizkaiko mapa politikoa aldatu dela, eta baita ere plano psikologikoan, jendea Bizkaian politika beste modu batean ikusten du. Gu saiatu ginen hauteskundetan gure emaitzarik onenak lortzen, eta lortu genituen, apostu hori egin genuen, baldintzak ikusten genitulako, bestela farol baten iraupena, edo ikusten baduzu gero porrota daukazula, ez guk esan genuen, inoizko emaitzarik onena lortzera goaz, uste gulako hortarako baldintza daudela, eta lortu genuen. Eta era beran koitu zen, kontrako norabidean, EAJak sekulako kolpea jasan zuela. Beraz indarrak parekatu egin dira dezente Bizkaian, eta ezinezkoa zirudiena, badu irudi orain irudikatzen hasi dela. EAJ dauzka 23, gu dauzka 15 ordezkari, eta Bizkaian lehia dago. Eta hori oso importantea da. Gainera pentsatzen dugu, ona etortzeko joerak mantentzen direla oraindik. Hau da, alde batetik EH Bilduren goranzko joera, ez dugu uste apaltasunez, baina, azterketa hotz baten ondoren pentsatzen dugu gure goranzko joera jarretzen duela, eta EAJaren beranzko joera ere uste dugu mantenduko dela. Azken finean, lehen aipatu dugu, Urkulluk egindako analisi hoiek egiten jarraitzen badute, jarretuko dute jendearen gandik aldentzen. Eta beste aldetik EH Bilduk lortu du, lehenengo aldiz esango nuke, hainbat sektore berrien gana heltzea, eta agertzea espazio politiko eta geografiko batzuetan alternatiba bezala, eta Bilboko eta Bizkaiko hiriguneaz ari naiz. Beraz, uste dut, gure hazkunde potentzialidadea mantentzen dela, eta saiatuko gara zonalde berezi bat, Bizkai osoko, baina zonalde hiritar hoietako jendearen beharrei erantzuten jarraitzea, eta pensatzen dugu, aukera dagoela, duela 4 urte edo 3 urte edo iaz ezinezkoa zirudienan, ikuste dut perfilatzen hasten dela iruditegi kolektiboan, hau da Bizkaian posiblea dela Euskal Herria Bildu gobernatzea, dagoeneko 40 alkatetza baino gehiagotan gaude, eta pensatzen dugu herrialde mailan ere hori posible izango dela. Eta azken kontutzu bat, ikasturte honetan Jaurlaritzako hauteskundeak izango dira, oraindik ez dakigu noiz izango diren zehazki, atzoko egunean adibidez Miren Gorrotxategik adierazi zuen, martxoan edo izan barko liratezkela hauteskunde horiek, data ez dute jarri, egia da, batzuek diote dagoeneko aurre kanpaina abiatu dela, ez dakite hauteskundei begira, nola ikusten duzun panorama, egoera, mapa politiko berria eraiki den honetan, aukerak baitu EH Bilduko?
Bai, nik uste dut, azkenean, hauteskunde hauek helduko direla nolabaiteko jarraipen bezala ez eduki dugun ziklo elektoral intenso honetatik, ez? Eduki ditugu foru eta udal hauteskundeak, gero estatu mailakoak, ez dakigu beste batzuk izango ditugun, denok espero dugu ez, baina aukera hori badago, europearrak ere egongo dira, eta nik uste dut ziklo politiko berbera dela, beraz baikor gaude, pentsatzen dugu lehen aipatu da moduan, joera oso sendo egonkortu direla euskal gizartean, arrokeriari gabe eta apaltasunetik, hiritarrek hori eskatzen dute politikan aritzen garenoi, apalak izatea eta lurrak, oinak beti lurrean mantentzea, baina apaltasun horretatik pensatzen dugu, konektatzen ari garela jendearekin, azken finean, ez da bolbora asmatzea, jendea behar ekonomikoak, behar soziala, behar laborala ditu, eta bilatzen duena gobernuetan da babesa eta erantzunak. Eta baita ere, jendea badauka munduan ematen ari diren aldaketa hoien guztien aurrean, segurtasuna, baina segurtasun proaktibo bat, ez norbait prometitzea aldaketak egongo ez direnik, baizik eta edozein gauz aldatuta ere, gizartean antolatuko dugula babes sistema kolektibo bat, eta inoiz ez dela trenetik erorriko. Eta Bildu hori eskaintzen dio jendeari. Gobernu babesle bat eta gehiengoaren erantzun soziala gure praktika politikoaren erdigunean kokatzea. Eskaintzen dugu diskursoarekin, baina instituzio guztietatik ere uste dut jendea pertzibitzen duela hortangoa dela. Beraz, baikor gaude eta, etorriko dira hauteskunde horiek, espero dugu emaitza onak lortzea. Azken mezu horrekin bukatu beharra dugu, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, Iker Casanova, Bilduren bozeramailea Bizkaiko Batzar Nagusietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.